23 minutu falta dira goizeko 9ak izateko eta gaur faktorian Maialen Iriarte EH Bilduren Eusko Legebiltzarreko bozeramalea dugu gonbidatu. Iriarte andrea, egunon, ongi etorri. Egunon, tamila esker. Ikusita, politikariei entzuketak zelatatzeak ohiko bihurtu direla azkenaldian, hartu duzue azkenaldian EH Bildun neurririk zuen komunikazioak seguruago egiteko? Bueno, aztertzen ari gera nola egin hori. Edozein kasutan hori baino garrantzitsuagoa iruditzen zait hau praktika orokortu eta sistematiko bat dela. Euskal Herrian independentismoaren aurka orain baino lehenago ere behin baina gehiagotan indarrean egondana. Eta azkeneko ordutan zenbat aldatu diran gauzak, ezta? Espainiako gobernuak egin duen iragarpenak berresten du espioitzaren larritasuna etzela funtsik gabea, etzela independentistoi egiten zitzaigun gehiegikeria bat eta horretan utzitekeen gauza bat, ezta? Beraz, argitu beharreko eskandalu oso larri baten aurrean gaude, informazio asko falta zaigu eta horretarako azalpenak eskatzen ditugu eta iruditzen zaigu amaiera arte iritsi behar dela gertatzen ari dena argitzeko eta PSOEk gaur bertan dauka aukera argitzen hasteko proposatu dugun ikerketa batzordearekin. Bozeramale batzordean bozkatuko da gaur bertan eta gaur bertan hasi daiteke guzti honi argia ematen. Iruditzen zaizu, atzo zabaldu zituen Espainiako gobernuak berak aitortu zuen espioitza kasu hori, Sánchez presidentea eta Robles defensa ministroa bere baitan hartzen dituenak hori jakiteak gauza aldatu egiten duela, PSOEk jarrera alda dezakela aurreko astean erakutsi zuenetik? Alda dezakela, aldatu duela, ez da? Euskal Herria eta Kataluniako independentistak zelatatu gintuztenean edo gintuztela esan zenean, lehen ikukatu, ondoren justifikatu, eta garrantziak kendu zioten einandi. Ez denuen alda zezakela ikerketa batzordeari dagokionez jarrera, eh? Bueno, ikusiko dugu zer gertatzen den. Argi dagoena da eskandalu handi baten aurrean gaudela, bere burua demokratikotzat duen herri batek ezin duela onelakorik jasan eta azkeneraino argitu behar dela egoera hau eta esaten dizuna, ukatzen hasi ziren, justifikatzen hasi ziren eta azkeneko ordutan irmo salatu dute haien espioitza. Nik espero dudana da, orain espioitza honen berri jakitea, eta azkena irakurri ditudan informazio batzuen arabera bada urte bete edo gobernuak alakorik bazekiela, ez izatea guztia nolabait nahastu nahi izateko maniobra bat, ez da? Espero dut, benetan gertatu denaren funtsera joan nahi izatea, eta nere buruari galdetzen diot, eta Euskal Herria Bilduk bere buruari galdetzen dio, zergatik ez duten irmotasun berarekin jokatu Euskal Herria eta Kataluniako 75 kasuen aurrean espioitza kasu guztiak larriak eta salagarriak direnean. Iruditzen zaizu gerta daitekeela independentzia zaleen kasuan izatea judizialki baimendutako zelatatzeak eta Espainiako gobernukideena beste kontu bat izatea, zuek tarteka aipatu izan duzuen estatu sakonaren auzi bat izatea? Begira, argia behar dugu eta datuak behar ditugu eta frogekin argitu behar da hau guztia. Estatuko estolderiek edo estatu sakona deitzen den horrek ez duela Pegasus programa erabili espioitza politikoa egiteko, espioitza masiboa egin baldin badute baimen judiziali gabe, estatuko erakunde ezberdinek Espainiako gobernua da erantzukizuna duena hain zuzen ere horiek kontrola atu ez dituelako. Beraz, guk nahi deguna da, hau goitik behera argitzea eta hemen zer gertatu den argi eta garbi jakitea eta errepikatuko dizut lehenengo urratsa gaur bertan eman daiteke hain zuzen ere bozeramale batzordean bide eman dakiokeelako hain zuzen ere ikerketa batzorde bati eta ikerketa batzorde horretatik abiatuta, amaieraraino iristeko bidea ireki daitekeelako. Pegasus auzia eta guzti ere EH Bilduk aurreko astean diputatuen kongresuan babestu egin zuen Espainiako gobernuaren dekretua Ukrainako gerraren ondorio ekonomikoi buruzkoa, aipatu zenuten herritarren interesak lehenestea erabaki zenutela eta ez aldiz gobernuari babesa ematea. Asteburu honetan EAJ-tik Itxaso Atutxak elkarrizketa batean aipatu du presoen auzian urratsak ematearen truke ia txeke zuria eman diozuela Sánchezi.
zer diozu? Nik uste dut oso garbi esan genuela guk, momentu honetan Espainiako gobernuarekiko harremana oso ukitua dagoela, eta gertatu den hau guztia eskandalagarria dela, eta Espainiako gobernuaren aldetik espero genuela askoz ere jarrera tinkoagoa. Margarita Roblesek berak Espainiako gobernuaren izenean garrantzia kendu zion eta justifikatu ere egin zuen momentu batean egoera hau, ezta? Demokrazia momentu batetik bestera eta ahozao daukatenen aldetik. Hortik aurrera iruditzen zait Euskal Herria Bilduko oso garbi utzi duela beti ere zein den Madrilen egin beharreko lana eta zein diren Madrilen egin beharreko lanen ildo nagusiak. Eta bata da, herri honi behar duen soberania emateko bide bat jorratzea, bestea da bakea eta elkarbizitzan aurrera egitea, eta argi eta garbi azpimarratuko dut guk eskatzen duguna da salbuespenezko kartzela egoera gainditzea eta euskal presoek ere gainerako presoek bezala kondizio berak izan ditzaren, eta azkenik neurri sozialak, eta momentu honetan krisia krisiaren gainetik bizitzen ari garenean, ez egon kortasun egoera oso handi baten aurrean gaudenean, eta gero nahi baduzu aztertuko dugu, ez da, baino gure ustez ez egon kortasun egoera hori geratzera etorri danean, gauza bat da Espainiako gobernuarekin gure harremana oso ukitua egotea, eta beste gauza bat da herritarrei nola erantzun eta nola erantzun herritarrak babesteko. Eta iruditu zitzaigun argi eta garbi herritarrak babesteko bidea hori zela. Eta ez genuen inolako zalantzarik izan. Esanak esan eta besteek esaten dituztenak esan. Ze puntutan daude harremanak EH Bilduren eta Jaurlaritzaren artean? Kanpotik impresio eman du, nahikoa gozatuta zihoa zela, dela aurrekontu akordioagatik, dela hezkuntza alorrean lortutako akordio zabal horregatik, harik eta iritsi zen arte Ukrainako gerrari buruzko monografikoa eta gauza okertu zen arte. Bueno, bazuk esan duzu, akordio garrantzitsuak egin ditugu, bai aurrekontuen akordioan ikuste dut akordio garrantzitsua izan zela, eta Euskal Herria Bilduk egindako ekarpenarekin aurrekontu hoiek hobetzea lortu genuela, bai osasungintza arloan, bai bertako soldata minimo baten inguruan, alokairuen inguruan, ikerketa eta garapenaren arloan, gazteei begira, etxerik ez dutenei begira, uste dut oso urratzen garrantzitsuak eman genituela, eta hezkuntza arloan uste dut oso akordio garrantzitsua lortu dugula. Akordio garrantzitsua momentu honetan hezkuntza herri honetan edo herri honen zati honetan nola dagoen ikusita, eta baita ere akordio hori gauzatzeko eman diren urratsak eta egin den bidea nolakoa izan den kontuan hartuta, ezta? Eragileekin, adituekin, alderdi politiko guztien arteko elkarrizketa jarraitu baten bidez egin dugu. Gauza batzutan akordioak lortzen dira, beste batzutan ez dira lortzen. Edo zen kasutan, Ukrainako gerraren ondorioei buruzko pleno monografikoan gertatu zena izan zen, gobernuak ordura arte erakutsi etzuen plan bat parlamentura eraman zuela, parlamentuko eztabaida kamustuz eta neurri batean ukatuz, ezta? Eta bueno, hori ez da bidezkoa gure ustez, eta bueno, batzutan ados gaude eta beste batzutan ez gaude ados. Dena den, oposizioko beste alderdi batzuren proposamenak onartu ziren, EH Bildurenak azkenean ez ziren proposamenen artean sartu, onartu zirenen artean ez ziren sartu. Urkullu lehendakariari eta gobernuari nolabait ere errespetu falta egotzi dizuete Euskal Alderdi Jeltzaleatik. Nik uste dut errespetu haundiz aritzen garela beti gobernuarekin, errespetu haundiz betetzen ditugula gobernuarekin hartutako akordioen markoak, errespetu haundiz aritzen garela lanean ditugun akordio eremu ezberdinetan, eta gauza bat da kritika politikoa egitea, eta kasu hartan iruditzen zitzaigun gainera, esan da bezala, legebiltzarrari ukatzen ari zitzaiola. Eztabaida bat eta bestea da, bakoitzak gauzak nola ulertzen ditun eta horren arabera ze erabaki hartzen ditun, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak erabaki zuen Euskal Herria Bilduri ez inolako akordiorako biderik ematean, baina hori Eusko Alderdi Jeltzaleari galdetu beharko dio. Arrezkero harremanik izan duzue bideratzeko momentu hartako aurrez aurreko hori? Nik uste dute guk gobernuarekin arlo batean edo bestean gai baterako eta besterako zera harreman jarraituak dauzkagula,
eta Euskal Herria Bilduren aldetik gauza bat argi dago, gure helburua da herri honetako emakume eta gizonak babestea eta herri honetan ditugun erronka estrategikoi aurre egitea, momentu honetan bizi dugun egoerari aurre egitea, eta zentzu horretan Euskal Herria Bildu prest dago edozein momentutan eta une oro, hain zuzen ere, akordio hoiek lortzeko gobernuarekin eta dena delakoarekin akordioak egiteko. Aipatu duzu eta aipatu dugu hezkuntza alorreko akordio zabal hori, eragile desberdinek parte hartu dutela prozesua, baina entzun ditugu hainbat sindikatu eta hainbat hezkuntza eragile ere oso kritiko akordio horrekin. Izan duzu harremanik eurekin, publikoaren aldoko apostu argirik ez dagoela diotenei, zer erantzungo zenieke? Ba, erantzuten dieguna da batetik aztertu dezatela zehatz dokumentua, bestetik legebiltzarrera etorri zen ILP-aren puntu guztiak jasotzen dituela akordio horrek, beste alde batetik esaten diegu iruditzen zaigula argi eta garbi denbora oso laburrean Euskal Eskola Publikoa izango dela akordio honen ondorioz irabazle nolabait esateko aterako dena, kontzertazio unibertsalari nolabaiteko atea jarri zaiola, bi urtetik aurrerako hezkuntzari dagokionez nik uste dut oso urrats garrantzitsuak eman direla hemendik aurrera hain zuzen ere ildo publikoa indartua izan dadin, segregazioari dagokionez datorren ikasturtetik aurrera hasiko dira neurriak hartzen, baina horretaz aparte segregazioaren inguruko itun bat lantzen hasiko gara elkarrekin, eta espero dut eragile horiek guztiak eta sindikatu horiek guztiak ere lanketa horretan egotea oso lanketa garrantzitsua izango delako, gauza bat delako paperean jasotzen dena eta bestea delako paperetik gizartera, paperetik momentu honetan hezkuntza alor guzti horretara eraman behar den hori tajuz eta jende guziaren babesaz jasotzeko egin behar dira urratsak. Nik uste dut oso akordio ona izan dela, gauza asko daude mendikan aurrera oraindik ere lantzen jarraitu dezakegunak, baina Euskal Herria Bildu pozik dago lortu duen akordio horrekin. Bide bat ez zer iruditzen, atzo hezkuntza sailak sindikatuei jakinarazi zien lan eskaintza publikoa, 6.500 plaza inguru urtea amaitzerako? Nik uste dut urrats bat dala bide egokian, guk egin izan ditugun kalkuluen arabera agian irakasle gehiago beharko lirateke, baina nik uste dut hau badala momentu bat hezkuntza akordio hori sinatu dugun unean, gauzak berraztertu eta berdimensionatzeko eta ikusteko zeintzuk diren hemendikan aurrera hezkuntzak izango dituen beharrak, eta zentzu horretan aurrera urrats bat da. Eta aurrerantzean eta epe laburrean ikusi beharko dugu hori nahikoa den, eta horrek erantzuna ematen dion guk geure buruari jarri dizkiogun etxeko lanetan hezkuntza punta-puntakoa izan dadin, aurrak hezkuntzaren erdigunean egon daitezen, hizkuntzaren ikuspuntutik jarri ditugun mailetara iristeko egoera soziolinguistiko bakoitzaren arabera izango diren beharrei erantzuten dien, eta oro har aur batek bere hezkuntza prozesuan dituen behar guziei erantzuteko nahikoa izango diren. Baina astapen bezala eta hasiera bezala urratsa norabide honean doala esango nuke. Hezkuntzarena bezala badaude legebiltzarrean tramitazioan hainbat lege garrantzia handiko hainbat legeren erreformak, besteak beste diru sarrerak bermatzeko errentaren legea edota energia transizio eta klima aldaketarena, ze puntutan daude hauen inguruko negoziazioak eta ze epetan espero duzu horiek aurrera ateratzeko modua izatea? Lehen galdetu dizuia zer nolako harremana genuen gobernuarekin, gai hoietan guztietan gobernuko sail ezberdinekin hizketan ari gara eta aztertzen ari gara zenora bide hartzen ari diren lege horiek, ezta? Arlo batzutan ikusten dugu badirela Euskal Herria Bilduren ekarpen batzuk kontuan hartuta izan direnak, eta Euskal Herria Bilduren esate baterako zertan? Diru sarrerak bermatzeko errentaren inguruan badira kontuan hartzeko eta positibotzat jo ditugun arlo batzuk, baina edozein kasutan uste dugu oraindik ere urrats gehiago eta ekarpen gehiago egin beharko liratekeela, eta ez Euskal Herria Bildurengatik bakarrik, baizik eta hor lanean ari diren eragile
eragile eta sektoreek ere hala eskatzen dutelako, eta horiek aztertzen joango gera eta ikusten joango gera zer nolako proposamena dan azkenean etortzen zaiguna, ez da? Pentsatzen dut epe laburrean izango ditugula esku artean eta joango gera xehetzen bertan jasotzen direnak eta bertako edukiak. Beraz, akordiorako aukerak badaude. Ikusi egin beharko dugu. Akordioa, behin eta berriro esaten du Euskal Herria Bilduk, ez duela akordioa gatik egiten. Akordioak edukia behar duela izan. Eta eduki hoien arabera, baliatu alizango dugu, edo egiaztatu alizango dugu, edo egikaritu alizango dugu akordioa, ez da? Bide honean, eta eragilek, eta herri honek behar duenaren baitan baldin badaude hartzen diren erabakiak, akordioan egongo gara. Kontuan izanik gainera, ze egoeratan bizi garen momentu honetan, ez da? Uste dut, diru sarrera bermatzeko errenta aipatu didazu, uste dut oso egoera zaurgarria bizi duela oro har gizarte honek, kontuan izan da krisiaren gainetik etorri zaigula, guk egiten dugun irakurketa da egoera ez egonkorrau geratzeko etorri dela, eta egoera ez egonkor honen aurrean herri honek inteligentzia handia duela bere baitan, bai enpresetan, bai eskolatan, bai lantokietan, bai zientzia lehorrean, eta iruditzen zaigu, guzien arteko adostasun batetik ere etorri behar dutela hainbat eta hainbat erabakik, ez da, erabaki momentukoak, eta baita herri bezala estrategikoki ditugun erronkak, adibidez demografia datorki durura, besteak beste demografiaren inguruko monografiko bat eraman duelako dagoeneko Euskal Herria Bilduk legebiltzarrera datorren 18an aztertuko dugu, eta naiz eta batzutan egozten zaigun parlamentutik gobernuaren agendan markatu nahi izatea, guk parlamentutik egin nahi duguna da herri honen babeserako eta herri honen mesederako eta herri honek dituen erronkei erantzuteko politika. Momentu hontan bizi den egoeran prezioen gorakada da kezka iturri nagusietako bat, inflazioa. Maiatzaren bateko sindikatuen mobilizazio desberdinetan parte hartu duzu EH Bilduko ordezkariek, zure kasuan ELaren manifestazioan izan zinen, eta ELa kritika egin dizue enpleguaren eta soldaten inguruko ituna egitea proposatu zenutelako. Erantzukidetasun itunak aipatu izan dituzue. Zehazki proposatzen dituzuen iturri horiek ze konpromiso bildu beharko lituzke, bai enpresen partetik, bai langileen partetik edota bai administrazioen partetik. Bueno, nik uste dut errenta paktu orokorren aurrean garrantzitsua dela euskal akordio bat, euskal ereduari erantzungo diona Euskal Herria Bilduren ikuspegitik, eta helburu bikoitze izango duena, ezta? Batetik behar dugu hain zuzen ere oinarrizko soldata bat edo salario minimoa deitzen zaion hori erantzungo diona hemengo errealitate sozialari eta hemengo egoera ekonomikoari, eta beste alde batetik uste dugu garrantzitsua dela bultzatzea akordio bat, negoziazio kolektiboa eta akordio lurralde akordio propioak bultzatuko dituena, estatalizazioaren aurka, azkeneko erreforma laboralak egin duen bezala, ezta? Hori oinarri bezala, eta hortik aurrera iruditzen zaigu egoera oso zailean bizi garela. Eta egia da inflazioa oso goitik dagoela, edo zeinek ikus dezake erosketak egitera joaten denean oinarrizko elikagaien prezioa zein den, eta oinarrizko elikagaiekin saskia betetzeak zer balio duen, zenbat balio duen gasolina edo gasoila botatzeak edo argindarra ordaintzeak, ezta? Eta horren aurrean guk proposatzen deguna da, jar gaitezen eta ikus dezagun nola erantzun genezaioken egoera honi. Egoera honi erantzun genezaioke partxeak jarriz eta esanaz orain hau egingo dugu eta beste egingo dugu, edo egoera honi erantzun genezaioke ikusita egoera ez egonkorrau luzerako datorrela, guk gure ikuspuntutik ezkerretik erantzun bat eman behar zaiola agenda autoritarista sar ez dadin beste herrialde batzutan sartzen ari den bezala, eta egin dezagu babeserako eta ongizaterako nolabaiteko akordio bat guztiak
bizitza proiektu duinak egin alitzateko. Gertatu ezin daitekeena da 2008an gertatu zen bezala, bueno, krisi horren ondorioz batzuk atzean geratzea. Ta horren txebertan ikusten dari gara hainbat enpresa hundik, Repsolek edo Iberdrolak, ba, kasu batzuetan beraien irabaziak bikoiztu egin dituztela, beste kasu batzuetan izugarri hasi direla, eta horren aurre hori gertatzen ari denean, gertatzen ari den bitartean, bueno, ba, gizartearen sektorea hundi bat pobretzen ari dela, ez. Beraz, zentzu horretan, ba, guk aipatzen dugu beharrezkoa dela merkatu energetikoaren interbentzioa ere, eta aipatzen dugu beharrezkoa dela aberestasunaren birbanatzea ere, eta zentzu horretan fiskalitateari garrantzia handia ematen diogu. Uste dugu dela eztabaida bat mundu guztian zabalduta dagoena, eta baita gure inguruko herrietan ere zabaldua dagoena, ez da? Eta hemen ere, ba, premiaz zabaldu beharko litzatekeena, kontuan izan behar baita, azken aldaketa Eusko Alderdi Jeltzaleak Partido Popularrarekin egin zuela aurrekontu akordio baten baitan, eta uste dugu badala garaia urratsak emateko eta aztertzen hasteko aberastasun hori nola birbanatu. Eta soldaten igoerari dagokionez, sindikatuek eskatu bezala inflazioaren pareko igoeren aldeko zarete, edota egoera aztertu eta agian beste erabateko itunak lortzearen aldeko igoera apalagoekin, esate baterako Jaurlaritza proposatzen duen bezala. Argi dagoena da, sindikatuek dioten bezala jendearen erosa almena erabat jauzi egin dela, inflazioa izugarri igo delako, eta orduan horrek garamatza herritarren pobretze batera, eta herritarrek ez beraien oinarrizko gastuak erantzun alizatera, ezta? Edozen kasutan nik uste dudana da herri honen inteligentzia batu, hau da, sindikatuak, gobernua, alderdi politikoak batu, aztertu egoera zein den, egin diagnostiko bat egoera honek noiz arte iraun dezaken, nola iraun dezaken, eta horren arabera neurriak hartzeko moduan egon gaitezkela uste dut, eta neurri justuagoak hartzeko moduan egon gaitezkela uste dut. Urtea falta da, udal eta foru hauteskundetarako, ilonen amaierarako deitua duzue konferentzia municipalista EH Bildun, zer finkatzeko, zertarako izango da? Bueno, konferentzia municipalistan besteak bestea aztertuko deguna da, hain zuzen ere Euskal Herria Bilduk udaletatik zer nolako lana egin duen eta zer nolako lana egiteko gaitasuna duen datozen urteetan ere, ez da? Uste dute Euskal Herria Bilduk erakutsi duela gobernatzen duen udaletan gauzak beste erabatera egiteko gaitasuna izan duela, pandemian bertan erakutsi dugu gauzak beste erabatera egiteko jite komunitarioa hundiko jarrerak erakutsi ditugula, erantzunak emateko gaitasuna izan dugula. Euskal Herria Bildurentzat udalak oinarrizko erakundeak dira, herritarrengandik gertuenak daudenak eta lehenengo erantzuna eman behar dutenak. Euskal Herria Bildu da udal mailan ordezkaritza zabalena duena Euskal Herrian, eta zentzu horretan behetik gorako errepublika hori eraiki nahi degula esaten degunean, ba, behetik gora nola arituko geran eta etorkizunari nola aurregingo diogun aztertu nahi dugu. Urtebete barruko hauteskunde horietarako hautagaien aukerak eta prozesua konferentzia horren ostean hasiko da. Konferentzia horren ostean hasiko da, eta bueno, ba, beti esaten dugun bezala, momentu politikoari eta egoera politikoari egokien erantzungo dieten hautagaiak izango dira. Euskal Herria Bilduk proposatuko dituenak eta bere militantziak bozkatu ditzan jarriko dituenak, eta hortaz aparte ongi dakizuen bezala Euskal Herria Bilduk ere baditu bere mekanismo propioak, beste hautagai batzuk bere izena edo bere ekarpena egin nahi balin badute ere aurkezteko. Oraindik ere urte bete falta da, baina bueno, ba, izenak eta zerrendak eta makinaria hori martxan hasi beharra dago. Dena den, nire obsesioa beti izaten da ez zurrunbiltzea etorriko den horretan, baizik eta oraindik ere geratzen zaigun urte bete honetan, oraindik ere dauzkagun hainbat lan eta hainbat konpromiso betetzea eta etengabe lan egitea jendea, herri honetako emakume eta gizonak babesteko. Maialen Iriarte, EH Bilduren legebiltzarreko bozeramalea, eskerrik asko gaur Euskadi Irratira etortzeagatik. Zuei mila esker.